Oira. Egunon, beraz. Eta mil esker huna hartio jinik, leku ederrunta, demora ederrunekin. Eta gure hautagaitza beraz presentatuko dugu helduden kantonaliko bozka horientzat. Eskolegia Baien dinamikaren haritik, Garaziko kantonamenduan, 61 abertzale biltzen gira. Abertzale sentsibilitate gehienak biltzen dira hor, adin desberdinetakoak eta tokiko kanpaina beraz talde unen gain izanen da. Taldekideek hautagai izaitea proposatu daukute eta gogotik onartu dugu. Helduden martxoaren 20 eta 27 beraz, Eskolegia Baien izenean izanen gira hautagai. Nire burua bi hitzez, Dominik Baso izena dut, 56 urte, Uarte Garazin bizi, Uarteak bati esposatea, bi aurren aita eta kontable niz ofizioz. Tani ordezko, Maider Lagio, dona zartara, 27 urte, eta inguramen sailan ikasketak iten ditut. Aldarrikapen instituzionala. Kuadro instituzional baten sortzea galditen dugu, kompetentzia zabal eta hobetzen ahalko direnekin gaur departamenduak eta euskaldeak dituzten ahalak bilduz gutienez. Behar hori badugu sekula baino gehiago, hala bainan 2014an aplikatuko den kolektibitaten erreformak Euskal Herriari kenduko dazko gaurko egituratze entsegu tipiak. Eskol herriko instituzio baten galdea. Argiki pausatuko dugu kontseilu orokorrean. Euskal herritarrek ofizialki eta demokratikoki beren botza adieraz dezaten herri kontsulta ofizial bati esker. Lurra eta etxebizitzaren kudeaketa. Egunez egun problema handituz doa. Lurraren presioak hein eskandalagarri batetarat heltzen ari dira. Onargarria otenat kantonamendu juntan ere, 70 edo 100 euro metrakarratua saltze erospenetan izan dadin. Ezin onartuzko presio horiek. Lurrik gabeko laborarien instalazioa ezinezkoa bilakatzen dute. Lan eremuen txorzea eta ondorioz enpleguaren txorzea mugatzen dute eta etxe bizitza baten eskuratzeko presio ezin jasanezkoak ezartzen ditu. Lurra eta etxe bizitzaren sal erospenen dako, kudeaketa politika orokor bat plantan ezarri behar da, alde batetik. Baina, eta hori ere importanta da, guk denek espekulazioaren elikatzea gure herriaren geroaren kenkan ezartzea dela kontzientzia hartu behar dugu. Sozialari buruz, aintzineko hamarkadarekin konparatuz kantonamenduko populakuntza gaztean irabazten du lurraldearen erakargarritasuna erakutsiz. Hala ere, jendartearen zahartzea eta eremu ekonomiko, sozial edo kulturalean dituen ondorioak antizipatu beharrezkoak dira. Guretzat, kontseilu orokorrak gazteendako beharrekoak diren etxe bizitza egokiak eta saharragoen zaintzeko egongia egokiak apailatu behar ditu. Etxe bizitza sozialen kopuruak emendatuz eta etxean kalitatezko zainketa permitituz edota beharrezkoak diren hurbileko gune espezializatuak babestuz, saharretxe, lurroklinika eta bar. Bi eremu hauetan lekuko beharrak biziki importanteak dira. Ildo hortatik, Konsei General 74ak duela zenbait denbora, bidearen edo gaur egun AHT-aren ikerketetan inbertitu miliunak, populakuntza ahulenaren bizi baldintzen hobetzeko baliagarriagoak litezke. Euskara eta kulturari buruz. Nahiz eta kantonamendu hau oraino Ipar Euskal Herriko euskaldunena izan, Euskal Erakunde Publikoak egin azken inkestak 15 urte artekoan erabilpenaren gibelatzea erakusten du. Egoera larria da eta oraiko hautetsi eta podere publikoen engaiamendua murritzegia.
Euskararen biziraupena ofizialtasunetik pasatuko da eta eremu guzietan behar duen lekuaren segurtatzeko ahalen bidez egiaztatuko da. Inkestek berek jendeak euskararekiko duten atxikimendua erakusten dute. Euskarak ekintzain hitzez handiagoak merezi ditu. Hautetxe abertzaleak kontseilu orokorrean zentzu hortarat lan eginen dugu. Euskal Herria Baien eta hauteskunde kantonaletan gazten parte hartzeari buruz. EH Baien lemak Euskal Herrian lan, bizi eta erabaki garaziko kantonamenduko gazteak hurbiletik unkitzen ditu. Lehenik eta behin, Euskal Herriari eta partikulazki barnekaldari atxikiak gira. Hemengo balore, kultur, hizkuntzak, proiektuek, hasi eta ezi gaituztelako. Gazte bezala, kantonamenduko hauteskunde kanpaina untan, ene eta gure engaiamendua kokatzen dugu. Ukan ditugun altsorak zaindu, azkartu, edatu, transmititu nahi ditugulako. Arduraz ari gira, gure engaiamendua osoa da. Herri baten kontzientzian oinarritzen dena. Abertzale engaiamendua eta proiektua beti gazteeri pentsatuz eginda eta egin behar da. Gazteria da oraina eta geroa. Hortako, abertzaletasunean sinesten dugu. Gazte engaiamendua ez da beti erresa. Area gutiago, gazte, abertzale eta ezkertiar izaitea. Ez da beti Parisen gustokoa. Ondorio latzak jasaiten baitugu ere, aintzina segitu dugu. Gari hortarat, gure guraintziak igortzen ditugu hor marteni. Alors, pour terminer, donc, quelques rappels sur les rendez-vous qui sont à venir. Donc, au mois de mars, nous allons faire des réunions publiques dans toutes les communes, dans tous les villages. Nous allons distribuer notre plaquette dans toutes les maisons, avec l'aide donc de l'équipe. Il y aura un meeting-concert le samedi 5 mars sur le canton pour dans un lieu qui n'est pas encore déterminé. À titre d'information aussi, le site Eskualeria Bai est ouvert, donc vous pouvez accéder et vous avez les informations générales sur Eskualeria Bai et des informations particulières pour chaque canton et les candidats qui s'y présentent. Voilà. Et par la suite, si vous voulez nos coordonnées, on est à votre disposition pour vous les donner si vous en avez besoin pour les jours suivants.